Eta tira. Bueno, hitz egin behar dugu itsaso murua soziologoarekin eta Asier Ruiz juristarekin, ez da, Irati? Bai, haiekin, baina gaur kale egingo digu itsaso, izan ere mintegin batean dago Frantzian, azterketa egiten baita ere lurralde kohesiaren inguruan, baina Asier gurekin da. Hori da. Asier ere, esaten didate, Asier ere ez dela gurekin momentu honetan. Bueno, zertaz hitz egin behar dugu, mugai buruz ari gara, ez da, Irati? Bai, mugen inguruan izan ere, dakizuenez Eusko Ikaskuntzak urri honetan bere kongresua aurkeztuko du, eta kongresu horren ardatza bada lurralde kohesioa. Horren inguruan arituko gara, erpin desberdinak aztertuz, eta hain zuzen Asier eta Itsasok aztertzen duten gaia hori izango da, ezta? Lurralde kohesioa, baina hau da behaien azterketaren ardatza. Vale. Bai, esan. Esaten ari zinen ardatza, zein da? Bai, zuzen lurralde kohesioa, zailtasunak eta oztopoak, eta hau lotu nahi dute pixka bat ere klima larrialdeari aurre egiteko bide bezala. Hor bai galdu naizela ja. Bai. Tira, badugu Asier, Asier badugu, Asier Ruiz jurista, kaixo egunon. Kaixo egunon guztioi. Zergatik da garrantzitsua azterketa hori guztia egitea? Zergatik da garrantzitsua lurralde kohesioa hitz egitea eta aztertzea? Bueno, gu hasi gara, analitzatzen, Euskal Herria, Europako lurralde bat denez, Frantzia eta Espainiaren artean kokatuta dago, hizkuntza propioa dauka, euskara, eta nortasun kultural oso berezi bat ere. Eta, historikoki, artikulatu izan da, mugaren, bi aldeetan, ezta? Eta, esan bezala, lurralde kohesioa Europar Batasunaren printzipio bat da, eta printzipio honen bitartez bermatzen da edo bilatzen da lurralde berak dituen esan ezagun aktibo guztiak potentziatzea, ez? Eta leku guztien garapen harmoniotsu bat bermatzen duen printzipioa da, eta bertako biztanleek beren lurralde aktiboei ahalik eta batekin handien ateratzea lortzea du xede. Hau da. Aizu, Asier, galdera bat, begira, orain korrikarekin hemen baldin bagaude, Euskal Herri luze zabala korrika egiten eta 3 milioi biztanletik gora gea, 21.000 kilometro karratuko eremu bat, eta gu lurralde kohesionatu algea, ba? Bai. Horrek usten da, lurralde bizia garela, naiz eta muga lurralde batean bizi, biztan da, muga hori ez dela nolabait impedimendua euskaldun egiten gaituen hori, euskara bera, defendatzeko edo aldarrikatzeko, ez? Asier, nik ez dakit zu, jurista gaztea zara, Bai. Zu nolatan sartu zinen mugen gai honetan eta kohesioaren gai honetan, zergatik? Bai, niri pertsonalki muga oso presente izan dut beti familian, ez? Ni Otxagadikoa naiz, eta muga administratibo hori oso gertu izan dut. Eta familian lehen adibidez aitona Bartzaia zen, eta mugarekin jolasten zuen esate baterako bazegoen urteko sasoi asko dugun asko ematen zituen esan dezakegu mugaz beste alde, ematen zituen bai Don Ibane Garazkin edo bai Donapalen, eta beste egun asko Orbaiztan edo Txagaien ematen zituen, eta adibidez baitonarentzat muga marra ilusionario bat zen, eta zen beste gauza bat. Hemen hitz egiten ari gara muga baleo bezala baino. Igual orain dago inoiz baino muga handiagoaz, nahi dizut, ez? Santiago Zuria pasatzeko ere nahiko lan, baino berez aurrekoek ez zuten mugarik ikusten. Ez. Eta lehen hori bai zegoela frontera edo gaur egun baino inposatuagoa. Orain ja mugarik ez daukagu, baino... Ja, baino bai. Hori, agian gaur harreman hori ez dugu harremana inbesteko harremana izaten, adibidez, Otxagito eta atarratze artean, edo lehen, zegoen basaten dudan bezala, frontera hori, eta lehen, esaten zen, adibidez, aitona, esititen ez bazten bezala. Ni bakizu zer iruditzen zaidan, batzutan, Asier, ez dakit, Euskal Herriko lurralde kohesioaren inguruan hitz egiten ari garen honetan, ez dakitela zenbateraino eragiten dugun Europako Batasunaren kohesian. Euskal Herriak ze eragin izan dezake maila hortan, ze badirudi monstruak
irentsi egiten gaituela. Bai, bueno, azkenean, Europar Batasunak, bai, ahalbidetzen digula, Euskal Herria bezalako, lurralde bati, ahalbidetzen digu, pixkat gure erara antolatzeko, eta, hor gaude, ikusi behar dugu nola antolatu, zeren eta, Euskal Herriko lurraldetarako, gobernantza maila komun bat ez izateak, lankidetza zaildu egiten du. Eta horrek hainbat oztopo sortzen ditu gizartean, ekonomian, eta gure xedea da pixka bat gobernantza komun bat pixka bat horri ekintzea ez da, eta hortik pixka bat abiatu. Asier, aipatu dugu hasieran itsaso murua soziologo gaztearekin baita ere, ze biak ala biak itziar, zein baino zein gazteago eta gai hauetan murgilduta. Ze goza da. Bai. Ondoraino. Bueno, mintegietan da bilez, itsaso oraintxo bertan mintegi batean da. Bai, horregatik hori aipatu digu bai. Esaten genuen, itsasoren eskutik baduzuela esku artean lan bat, titulo luze xamarra du, baina segituan ekarriko dugu onera, Euskal Herria lurralde bizia, muga lurraldea, klima larrialdi erronkaren aurrean, oztopak eta zailtasunak erronka bihurtzen, kohesioa eta partaidetza oinarri hartuta. Luzea. Bai. Bai. Lan honen emaitzarekin aurkeztuko zarete urrian Eusko Ikaskuntzako kongresura. Asier, pixkat, egin biopsia bat mesedez. Izenburu luze honena pixka bat zentratzen, zer izango dan, aurkeztuko duzuen hori? Bai, esaten nuen bezala, muga lurraldea garen bezala, lehenbizi antolatu behar gara, muga lurraldeak aurkezten dituen oztopo eta zailtasunen hoien aurrean, pixkat hoiek erronka bihurtzen, eta kohesioa eta partaidetza oinarri izanez, pixka bat antolatu izan dudan bezala, eta pixka bat kooperazioa bultzatu, estopo edo zailtasun horiek pixka bat aurrera eramateko. Badugu adibiderik, oraintxe bertan egiten denaren inguruan edo? Eragileren batek, praktika ona hauek abian daudenak? Badira, adibidez, hemen Luzaiden, Luzaide eta Arnegiren artean, bada herri eskola bat, eta, ez naiz oso aditua gai horretan, baina, pixka bat dakien ez bezala, pixka bat Arnegiko aurra joaten dira ikastera Luzaidera, eta alderantziz, Luzaidekoak joaten dira Arnegira. Arnegira badago Baxe Nafarroan, eta Luzaide Nafarroan. Eta, uste dut dela mundu mailan, esango nuke, dela adibide oso pioneroa esan genezake, zentzu horretan. Eta, badira horrelako gauzak. Hombre, hor hezkuntzak paper importantea badu, ez? Egia da adibidez Nafarroan badela, ez dakit Euskal Autonomia Erkidegoan gertatzen den baino. Nafarroan bada hitzarmen bat, zeinetan eta zeinaren bidez, hemengo Nafarroko ikasleak joaten aldiren Baionara adibidez ikastera. Urte betez, esna dizut. Eta gauza horiek laguntzen dute muga desagertarazten, inoiz egon ezten, edo, kultura bat egon den neurrian inoiz egon ezten muga hori desagertarazten. Hori da, eta gainera muga, Arnegita Luzairen artean, badira, ez dakit, 1 metro eskaz. Eta estatubi batek... zentzurik. Hori da. Zuri bat dago, bien artean, eta hori da. Izan ere, pentsatzen dute, Asier, izango dira hainbat gai eta hainbat eragile, nolabait lurralde kohesioaren gainean eragiteko ardatz izango dianak, ez? Hezkuntza aipatzen gendun goin, baina izan ziteken osasuna, izan daiteke azpiegiturak, izan daiteke garraioa, izan daiteke ekonomia, zeintzu lirateke gai ardatzak eta eragileak aldi berean? Nola, zaten duzu pixka bat... Nola lurtzen da, lurralde kohesionatu bat, kohesionatu da gola esateko? Bai, eskutzaz gain, ze beste instrumentu erabil daiteken muga hori desagertarazteko, administratiboki adibidez. Adibidez, esan genezaki, garraio sistema, pixka bat, garraio sistema integratu baterako sarbidea izatea, edo eskaintzea, horrek baitare barrazten du, adibidez, trenbide sareak izatea, edo kalitateko errepideak izatea, horrelako gauzak eraiki behar dira, hirigunen eta herrien artean pixka bat hori gainditzeko. Eta orain Asier, galdera izarra botako dizut. Eta honek, lurralde kohesioak zer lotura du larrialdi klimatikoarekin?
Bueno, Din. azkenean, azkenean, gaur egun, 20. mendean, izaten dugun, pixka da problema handiena, edo handienetarikoa, izaten da, klima aldaketa, ez, zuzen ere. Eta, bueno, guk ulertzen dugu, behin lurralde kohesioan lortzen baldin badugu, esate baterako pixka bat organizatzea, eta gobernaintza maila komun bat edukitzea, behin hori edukita, uste dugu, klima edo emergentzia klimatiko honi horre egiteko, behin gobernantza maila komun hau izanez, errasago horre egin alko diogula klima aldaketari, ez da. Klima aldaketa erronka globala delako, ez da, ez duelako mugez ulertzen, ez da, ez duelako gizakiok ezartzen ditugun mugez ulertzen. Hori da, horixe. Eta, bueno, horrela, Euskal Herri mailan, norabide komun bat hartu aldezakegu, ez da. Eta horre, zer esan handia izango du Europar Batasunak, lehen aipatu dugun Europar Batasun horrek ez, gure mugaz gaindi momentuz dugun erakunde handi horrek. Urriaren 2 Laura aurkeztuko duzu, zuen ikerketaren emaitza, 19. Eusko Ikaskuntzaren kongresuan. Eskerrik asko, Asier Ruiz, jurista, eskerrik asko, azalpen hau guztiak emateagatik, eta azaltzeagatik zergatik den garrantzitsua mugaz bestaldeko kohesio hori, eta mugaz bestaldeko lankidetza hori. Eskerrik asko, Asier. Zugei, esker mile. Beti gelituko zaigu euro eskualdea, eskerrak horri. Hori da. Eskerrak horri. Irati, eskerrik asko, Eusko Ikaskuntzatik, bezarkada bat. Eskerrik asko zuei. Mahalaren Geuria merkatuan Euskal Herri osoko produktuen eskaintza duzue. Gure etxeko esnez eginiko izozkien aukera zabala. Eta orain Mahalaren jogurtez eginiko boulak ere bai. Ekoizle txikien alde egiten dugu. Beti ere jaki osasongarriak eskainiaz merkatuari. Zatoz eta